Pausu esan duratzua. Eta beste pausu bat inoz, beste, ze harina bere endoguz, pausu nabarmena aldundi bezala esaten dut. Badakizuo, bertokoak zareten enean, hautsaganeko komunikazio ikuspuntutik ere zelan amaitu bedu zartu. Badakizu ere, bai Bermion eta Gerniken, eta auki Gerniken jarri duguzela beste diputazio txikiri, arreta 360 graduko arreta hori emoteko, eta gaur oso importantea jarduera ekonomikoari indarra emoteko non eta eskualdean eta Gerniken ere aurrera pasu esan duratzen. Bizkaian dano gara garrantzitsuak. Dano. Aldundian, Bizkaiko eskualde guztiekin konprometituta agertzen da, danekin. Eta batez eta kasu honetan ikusten duzuen bezala, Gernika eta Busturialdearekin. Aukera, berdintasuna, printzipio oso esanguratsua guretzako Aldundian.